Marta. Pozi zaude? Bai, ona etortzea gustoko dut. Nik ere bai, baina gaur zalantza dut. Zalantza? Bai, zuk ez? Ez, nik betikoa. Txokolatea eta krosana. Bai, onena. Ez dakipa. Txokolatea asko gustatzen zaizu. Bai, txokolatea bai. Eta kruasana ere bai. Bai, baina gaur zerbait berria probatu nahi dut. Ez dut ulertzen. Zer? Zerbait gustatzen bazaizu, ez aldatu. Gauza bat azalduko dizu, Lide. Aita, ez hasi. Lide entzun. Ai, Askotan gauza berriak probatzea interesgarria da. interesgarria. Bai, gauza berriak probatu eta asko ikasiko duzu ziur. Ados, gauza berriak probatuko dut. Bai? Normalean, txokolatea eta kruasana eskatzen dut. Bai. Aldatzera baki duzu? Bai, Oso ondo, eta zer eskatuko duzu? gaur alderantziz. Kruasana eta txokolatea.